Euskaraldia bertan da. Bueno, kaixo, arratsaldeon, nire izena Unai da, eta, 2008ko Euskaraldi honetan, Belarri Prest bezala parte hartzen ari naiz Euskaraldian. Nire rutinan esango nuke euskaraz egiten dudala adibidez lanean, jantoki batean lan egiten nago umeekin eta mundu horretan, eskola batean, eta euskara adibidez lanean erabiltzen dut. Egia esateko lehenengo egunetan ez nuen ikusi igual hainbeste aktibitaterik. Azkenean egunero nahikotxo mugitzen naiz Bilbotik eta ingurutik, azkenean Barakaldora adibidez joan behar naiz lan egitera, eta lehenengo egunetan ez nuen ikusi hainbeste aktibitatea. Txapai dagokionez adibidez, jende gutxi ikusi nuen, metroan kaletik edo ez dakit. Faltan botatzeko leku bat igual hemen izango zen, kirol inguruan edo deustun inguruan gure kasuan, futbolean, eta esango nuke dela leku bate non ez da ikusten hainbeste aktibitatea horrelako ekitaldien inguruan. Azkenean adibidez deustun ume asko etortzen dira ona jolastera eta apur bat eredu bezala ikusten zaituzte, eta uste dute ikastolan edo horrelako lekuetan euskaraz egiten den lekuetan gero ona etortzen direnan edo ona pasatzen direnan txiporia aldatzen dute eta ez da hainbeste euskararen erabilera ikusten. Esango nuke euskara zaindu behar dugula eta hainbeste pertsonen esfortzua eta lanaren ondoren gure eskutan dagoela egoera aldatzea eta olako giroetan edo olako zonaldetan bebai euskara erabiltzea, eta ez bakarrik adibidez eskola inguruan edo horrela leku formaletan bakarrik. Adibidez aisialdi denboretan bebai edo kiroletan. Gero arte!